Emakume etorkin bat lanpostu batean atzera bota dute, zeregin horretarako erabat prestatuta egonda ere, nik ez dut deus ere esan, ez bai naiz migratua. Lesbiana bat erasotua izan da benetako har baten beharra duelakoan, nik ez dut deus ere esan, ez bai naiz lesbiana. Emakume musulman batek ezin izan du alaba eskolaratu beloa daramalako. Nik ez dut deus ere esan, ez bai naiz musulmana. Emakume hijito bati ez diote etxe bizitza alokatu nahi izan auzokideen presioengatik. Nik ez dut deus ere esan, ez bai naiz hijitoa. Emakume trans bat iraundu dute, benetako emakumea ez dela aurpegiratuta. Nik ez dut deus ere esan, ez bai naiz trans. Gurpila ulkian dagoen emakumeak ez du arreta ginekologikoa jaso, eritegia ez dagoelako egokituta. Nik ez dut deus ere esan, ibili bai naiteke. Gaur nik oihukatu nahi dut, eta mutu nago, ta inork en nau entzungo.